Eixo ongi etorri beste bideo batera. Hemen ez daukagu amaiera artistiko bat, baizik eta partida batean agertutako hanpeoi amaiera bat. Bi jokalariak maiso handiak dira eta honek irekatsiko dugu ze zailak diren batzutan peoi amaierak. Posizio honetan beltzak jokatu egin behar du eta irabazi. Partidan irabazizun beltzak, baina ikusiko dugu bere gora berak euki zitula. Partidak jarritu zuen erregea C5. Oso naturala den mugimendua, baina txar. Zergatik, erregea F5 gero, posizio hau berdin duta dagoelako. Adibidez, errege B4, peia jateko, errege E5, errege A3, errege D5, errege A2, errege C5. Eta hau berdin duta dago. Alare, zuriak ezun errege F5 joaztu, baizik eta errege G5. Eta honek galtzen du. Nola? Errege B4. Errege F4, errege A3, errege E3, errege A2, eta orain, peia ezin da gelditu. Errege D3, B4, eta horrengoan erregeak babestuko dupe. Nabaritzeko da, errege B4 ordez, B4 jokatzen baldin bada, hau, ez dagoela irabazita. Hemen errege F5ek berdintzen du. Hala ere, partida jarritu zuen errege G6, errege C4, errege F5, errege C3, errege E4, errege B2, errege D3 eta errege A2. Eta tiempo batengatik zuriak galtzen du. Orain jun gaitezke aldaera nagusira ikusi nola irabazi behar du beltzak. Erregea E5ek irabazten. Bi aukera ditu, o bi zeiakera nagusi ditu zuriak. Erregea F3 eta erregea G5. Errege F3 galtzen du nekorraz, errege D4, erregea E2 jarraitzen baden badugu errege C3, eta beltzak jango du peoia, eta erraz irabaziko du. Aldiz, errege D4 eta gero errege F4 bukatzen baldin bada, F4, erregea bultzatuta, horrengotan errege C3, errege B2, eta erraz irabaziko du peoia. Beraz, errege F3 nahiko erraz galtzen du. Errege G5. Orain, erregearen bultza da. B4. Hemen ez dago mugimendu honik, adibidez errege G6, gero atzetik juteko peia jatera, errege D4, errege F5, errege C3, errege E4, errege B2, errege D3, eta errege B, eta hau irabazta da. Eskerrik asko gore egoteagatik eta horrengo bideo batera.